Bazen behin alaitasunaren eta festaren hiriburu bilakatutako hiri baten zirmizarma. Bazen zalaparta garaile sekulako multidantza baten algara. Bazen behin izan Iruña Sanferminetan. Viva San Fermín! Gora San Fermín! Urtero, berriz jaiotzen den istorioa, zuziri baten soinudan bateko ozenarekin batera. Txupinazo. Eguzkiaz eta zarataz orditzen da plaza, zapi gorriz jositako itsasgora batean. Entzierroa festaren ardatza da, tribuaren zarbide erritua. Zezenak korrika doaz, bakarrik edo taldean, bihotza kolkoan duten ehunka korrikalarien artean, jendea txundituta eta ikaraz begira dagoelarik. Kalea da agertoki nagusia. Korrikaldia denbora tarte amaigabea da, baina egiazki, minutu gutxi batzuk baino ez dira, 787 metrotan zehar. Gastronomia festen beste funtsezko alderdi bat da. Jakina, nabarmentzekoak dira gazteen eta beteranoen hamaiketakoak alde zaharretako kaleetan. Jakintsuek diote Sanferminak herriaren izateko eran sustraitzen direla. Herria baita olgeta zalapartatsuaren arima eta gorputza. Flautak, dumbalak, klarineteak eta nonai den La Pamplonesa nekaezin. Hirian bizi diren askotariko biztanleen artean, izakirik bitxienak eta maitatuenak dira, erraldoiak, buru handiak, kilikiak eta zaldikoak. Sanferminak ez dira bat, aldi berean asko baizik. Guztion jaia da, mutilak, neskak, gazteak, helduak, txikiak, zaharrak, euskaldunak edo australiarrak. Lagunok, edonor gonbidatua dago hurrengo Sanferminetara. Gora San Fermin!